Belaunaldiz belaunaldi baztan-darron elikadura ona izateko iturri bikaina izan da. Izan ere, gaur egun gure baserriek eta landa inguruneak oraindik kalitate handiko elikagaiak ekoizten eta eraldatzen dituzte. Gogoan izan behar dugu, bertako produktuak ekoizteak eta jateak gure elikaduraren jabe egiten gaituela. Landa ingurunea, baserriak eta paisaia zaintzen laguntzen digula, eta gure nekazaritza, abeltzaintza, elikadura eta ekonomia jasangarriagoak egiten dituela. Zentzu horretan Baztango udalak sektore hori bizirik irauteak duen garrantzia defendatzen duenak baztandarrok jakinaren gainean egotea eta sensibilizatu nahi ditu bertako produktuak jatearen garrantziaren inguruan. Hori dela eta elikagaiok geure eguneroko elikaduraren parte izateko helburuarekin zerrian halako baztan proiektua martxan jarri du. Gaur prestatu behar dugu peila krema barazkekin. Prestatu behar dugu peila krema bat arrunta eta gero aberastuko dugu platera, barazki diferentiakin, menestra gize, ikusiko duzu. Neguko baratzea, elikadura eta nekazaritzaren jasangarritasuna gobernantza mekanismo arduratsu eta eraginkorra behar ditu. Gaur behar dugu, prestatu behar dugu peila krema bat barazki menestrakin. Orden. Hemen dugu osagaiak, ingredienteak, badugu tipula bat, badugu baratxuria, badugu nuez moskada, mango dugu lapizka bat, menestraren barazkiak, untekoan dugu hilarra, zenario eta alkatxofa, orburua, baina, batzen alduzuena iruzuena, zaintzuriek, edozein porrue, edozein barazke. Gero badugu gure azalore edo peila egosi dugune vaporian, eta gero esne pixke, salda, eta gero gatza eta piper hautsa. Orden, frigitu behar dugulenik tipule bat osoa eta baratxuri ale bat. Eta horaxo. Orden, frigituko dugu. Gatza pixka bat, botatzen dugu. Behin kolore hartzen duenean, pixka bat, transparentia patzen denean, ja botatzen aldiogu gure peila egosia. Hemen berian botako dugu eta
Pellak C vitamina ematen du, 57 miligramo 100 gramo pella freskorako. C vitaminak barazki gluten burdinaren xurgapena igotzen laguntzen du. Hola, ongi matxakatuz, nahasten dugu dena. Nuez moskada emango diogu. Horrela pikin bat. Eta salda, baldin badugu, bertzena zure. Eta utziko dugu. Utziko dugu 3 minuto dola egosten dena. Minuto errandutez, 10 minuto, edo utziko dugu, ze tipula egin behar da, eta 10 minutotan hau presi izango da. Pella krema iten den bitartean, prestatu behar dugu gure barazkiak, hori, menestrarenak, bai? Orden, frigituko dugu bi baratxuri ale egin dugu frigitu, eta oli horretan egin dugu rehogatu gure barazkiak. Krema iden bitarten. Eta gero nola jarri behar dugu ere bai argoltze eskalfatu bat, egin behar dugu bat. Zaten alda egozia ere bai, baina bueno. Zartagin batean botako dugu olioa. Baratxuriak. Zuan paratuko dugu. Bihar behar dugu azenarioak, guisantes, batugu ere alkatxofa batzuk, eta zentzuri bat ugalera. Gatza pizka bat. Eta ja, hau prest dugu. Prest dugu lehitzeko gainetik. Gure krema ustez ere egongo da prest. Beraz, orain ondarroko pause egingo dugu. Baltzenekien glukosinolatoak sufredun konposatuak direla, brasikazea taldeko landarei urrin eta zapore samin edo min berezi hori ematen dietena. Eskalfatu behar dugu arroltze bat, gero gainetik jartzeko. Batuko dugu ura irekiten. Mundu arroltzea, baso batekin iten aldugu, ontzi txiki bat, batzen dugu plastikoa. Batzen arroltzea bat gaitzen dugu.
Baina egiten dugune da. Hauxe. Ba hori. Ez dutzen badugu pixka bat. Batrako da. Pixka bat. Egin dugu goropile bat. Eskapatzeko. Horrela. Hemen dugu gora roltzea. Eta ura hau hasten denean irikiten jarriko dugu. Ikusten duzuen bezala ure irikiten dago, eta orain sartu behar dugu gure arroltzia eskalfatzen. Momentuan egiten da, zaio hauniz kostatzen, hori, ikusten dugunean egosi dela xuringua, altratzen aldugu bolsatik. Minuto bat dela. Pasatu behar dugu gure peia krema. Esne pizka bat ere egiteko digu. Kontuan hartu pizka bat lodi xamar ditu behar dela, zen gero tarteka hartu behar dugu gure barazkiak. Horren, behiti ez gateko. Testura gutxi gora bera holako bat utziko dugu, bai? Eta jarriko dugu plater batean. Right. Barazkiak, katxofak alde batetik, adibidez. Itzulia ere bai. Escenario. Horrela, eta nintxe dugu gure arroltze eskalfatua. Plastikoa kenduko diogu. Eta mindarian jarriko dugu. Horra hemen dugu peia krema barazki menestrakin, itxurosua. Ez dela, itxurosua bezain goxua da.
eta hori ikusiko duzue zuen mailetan ze elegantea geldituko den platera. Pella krema barazki menestrarekin osagaiak. Pella krema egiteko 700 gramo lurrunetan egositako pella tipula bat, baratxuri zister bat, litro bat salda, 200 mililitro esne, olioa, gatza, intxaur muskatua. Menestra egiteko 2 baratxuri zister, azenario bat egosi, makiletan moztua, 50 gramo hilar egosi, porru erdi bat egosi, olioa, ur irakinetan egindako arrautza bat.